ensalada egiteko prest. Horretarako osagaiak esan behar, ezta? Hori da. Hori da. Esan ez, zazuzuk. Hori da, osagaiak esango izkizuet. Hautz, gazta, ospinolioa, gazta freskoa esnegainarekin nahaztuta, mugurdiaren marmelada, intxaurrak, uraza, Modenako ospina. Listo, osagaiak esan da. Bueno, hasi behar duiten. Hasi behar duiten. Sartaria jarriko dugu beroten. Hori ba, jarri martxan. Eman, hildurri gabe. Bai, bertzen. Zuituan. Bueno, enplatatu ingo deu, zatik honek lan gutxi dauka. Gutxi dauka. Gaur, ja guztiala da, eta ja bukatzeko gogo pixat. Guzti honaiz, baino. Ez da bakoitza Ja bere bizimodu zukaldera. normalera, ja. Hori da. Aste guztian telebistan lanian, bakizu. Urduritasuna direla, badala bestia. Urduritazunak, ja, Baina nahi listo, puntu hartu diozu. Ez da minez puntu hartzen hau nahi. Ez? Bale ba. Bueno, Hori da. Zen azketa dakazu hemen? hemen daukat ospina, Modena txuria Txuria. eta olio oliba. Modena txuriakin, Bai. Beti danako, beltza erabiltzen dute gehienetan. Baina, beltza baino suabegoa da, eta Hori da. rexo, eta Abera. Modena daukan gauza da azukria da makila. Hori da, bai. Azukre naturala eta gozua dela. Bai. Eta txuria da handi suabegoa. Zobego, behira ba. Oso modan dagoen ospina da. Bai, zati Bai. dekoratzeko eta deneako emateu Joko ematen jokua. duako. Batzutan eretzako gehitxo eta dana. Baina, Bai. bueno, Badi hori da. arkendi zirena gozua gustatzen, gehiagin baina, bueno. Hori. Eta hemen dakazu, Gazta. gazta friskua, esne gainakin, Esneganekin, bai, hola neurri batean. Hori da, hola esien pixkat, osatu. Oso bero-berua dago, Bai, berua. Bai. Gehiagi igual, ez da? Bai, eske oso mia dian gazta zati horiek eta bai, lasai pixkat jetxiko deu. Hori da, Mermela da. mugurdiaren, marmelada kolore bizia eta zaporea ematen diona, ezta? Hori da, Toke berezi ematen dio. hori da, listo. Eta intxaurrak. Intxaurrak horrela esien zurituta, baina txikitu gabe. Bai, pusketan daude batzuk. Bale, ba. Zati batzu bota, garki. Eta noan, gaztein behar du plantxan. Plantxe nuen. Bueno, noan, Bai, zartaile batian, horixen pixkat, joko handia ematen du, hola, berotasunekin pixkat egiten da bihundu, bai. bai. Hau Ensaladetan, barra ensaladan ogi gainean, ogi tostatuen gainean, bai, A ver, zen gustuko bulto. dut. Ondo. Pixkena ingo txou. Bai. Bai, irunak egingo ditugu eta listo. Iru eta ego bi. Guztia jarriko dizkigu, ez da? Bueltan horrela, Bai, dotore. a ber, dotore atatzi zaiten, ikusiko dugu. Hori da. Ja, otxura nola daukaten ere plantxan eta bar. Hori da. Ba, hori egiten dezu bitartean, iradokizunak, gogoratu guztioi, txoriene abildua EITB eus.eus. Hori da, hor jartzotzen ditugu iradokizunak idatziz. Baina gaur sorpresa badakau, nola ez. Eta gaur jaso deu, zuzenien etorri zaigu neskato bat horeretatikan, eta bere iradokizuna izan da, berak margotutako, horri hau, ekartzea etorri da eskuz. 3 urte ditu, izena da Mairi Maia da, eta horretatikan etorri da. Eta berak jartzen du txorieneko lagunentzat. Gustora ikusten du programa, asko gustatzen zaio, gure fansa da, berak esan duenez, pena bada, ez da uzartu gurekin hemen programan parte hartzea, baina bueno, eskertzen diogu pilo bat, bere marrazki hau. Muxu handi bat, hemendikan Mairiri. Hori da, ez da? Ze ilusio, Bai, desde luego. Bai, hori da. Goaz politia da. Bai, oso bolita. Bai. Batzutan pentsatu da, umiak ez dira kontatuko, baina. Bai, baina konturatzen dira. Eta, beira, ensalada ikusten dunean, berala prestatuko du baita ere etxean. Ensalada. Hau Modenan krema da. Hori da. Lehen txuria erabili dugu
ospinez oliotan, eta guan, dekoratzeko marra batzuk egiteko, eta baita ere zaporea emateko, ezta? Mira, borobilea nola gilitzan. Hori da, moldia jarrizko erten goztu borobila. Lehenbizia berdia jartzen bali mutakio, binagreta jartzen bali, dan elkarrekin gilitza. Hori da. Bueno, Eta makiltxo hauek, makiltxoik, zeuk egina dia, bai, Bai. hojaldre egin, ostorea. ostorea. Ostorea bildu, eta gero laberatu, ezta? Hola, forma Fina eman. moztu eta gero trentzatu eman. Trentzatu eman, eta labean sartu. Bai. Eta koloria eta egin da daunian, eta jarri, ezta? Ez du nahi tenteke ditu nahi, baina ban. Hau izango da, gaurko zure lehen da biziko platera. Erresa, Hau azkarra, gazta eta intxaurrakin egindako entzalada, hemen txen, erdiepela esango ginuke, ezta? bai. Hori da, azken ukituak ezan, eta berehala daztatuko dut. Uraza, ospin olioaz gozatu. Gazta freskoa eta esne gaina gainetik bota. Mugurdi marmelada tantxak gehitu. Intxaurrak ipini. Hauntz gazta zartagian gorritu eta entzalada gainean ipini. Modenako ospinaz gozatu. Apaintzeko, ostore makilak ipini. Prest daztatzeko. Koloretsua entzalada, Bai, mugurdiak ematen dio bere salsa, txuriakin kombinatuta, gero makiltxuak. Ja, hoxua dagoen. Hola xen, intxaurra, gazta, uraza eta dana barrura. Bat bite bat hiru. Kombinazio polita dela, uste. Hori da, bai. Zapore aldetikan eta dana, Ospin olioa modenako... Txuria. Ospinekin txuriak eman dio goza, bai, kutu desberdin bat somatzen dut, bai. Balekoa, ensalada, Vale. Balekoa, ona, hoxua. Ona, hau izango da, gaurko lehendabiziko platera. Eta beira, ze esposizio polita daka hone mentxen. Eta guztiak berak eginda, ezta? Kurazenak ez. Kurazenak ez. Ekarri txut, eta goizero itetxut, Bai. etxean labian itetxut, baina ez dian etxean ina. Zuk labian zure ikutu Beste ematen dizu. guztia etxean ina, masatik eta... Bombak, hemen, Gusto petitxu zaundiak. Bai, gusto ingo nitxun hemen, baina hoi fermentazioa behar du 3 ordu, Bai. jo forma eman, beste 2 ordu forma hartzen, jo prejitxu eta lan denbora asko damaki, Bai. prozesuak. Bombak barrudan, krema, ezta? Bai, krema pastelerena. Krema pastelena, hauek dia petitxu zaundiak Bai, relámpagos deitzen dana relámpago baitare. hori da. Ja, kremez beteta baitare. Donusak alderdiatan, Donutzak ere bai. Eta Jo, gero hauek, tellak eta pastak. zeuk eginda, ezta? Bai, Hori honek da. eta hola boltzetan salteitu tabernan. Eramateko etxean. Bai, eramateko jateko bertan edo bezala. Hori Eta da, hori da. txurruak eta txut, hartu ingin duen tortikak ere bai. Hori da. Ba, behira, bigarrengo platerako zenbat kontu ditugun. Eta bat edo beste, hemen bertan egingo ditugu. Berala gatoz, bagatoz.